Aiune naiz, bizilagunekin plataformakoa. Donostian turismoarekin eta turismo ereduarekin kezkatuta gauden hiritar talde bat gea. Eta gaur Aritzalde Naturzale Elkartearekin batera eta Ekologistak Martxan taldearekin ekintza amankomun bat burutu dugu. Irlan egin behar den interbentzio artistiko edo artelan baten inguruan dauzkagun kezkak adierazteko. Dakizuenez, udalak eta aldundiak ere bai, martxan jarri dute proiektu hau, momentu honetan garatzen ari da, eta guk ezin dugu lertu pixka bat horrelako gune ekologiko batean eta horrelako proiektu bat behar ez duen toki batean, horrelako infrastruktura bat garatzea ez baldin bada jende gehiago erakartzeko bertara, ez? Eta gure beldurra zentzu horretan da, etorkizunean beste obra berri batzuk edo beste egitasmo batzuk egotea zentzu honetan, eta horren ondorioz irla ezagutzen dugun moduan eta gaur egun erabiltzen dugun moduan ezin erabili alizatea, ez? Horregatik pixkat gaur eskatu diogu udalari eta etorkizunean modu legalean egingo dugu, bideratuko dugu eskaera hau, bermatu dezala ez duela baimenik emango beste inolako garraio bide gehiago jartzeko irlara iristeko, azpiegitura berriak egiteko bertan, ez dakit beste edonolako suministroak edo, igual jende gehiago baldin badago behar izango direnak, ez? Bertan ez garatzeko, bermatzeko, hori, sostengarria izango dela, benetan haiek dioten moduan.